Nigaz batera dagoz, Pantxoa Etxegoi, Euskal Kultur Erakundeko zuzendaria eta Jordana Akasuso, Azkue Fundazioko zuzendaria. Gaur orkesten dugun aplikazioa Euskal Dantzak gazteei eta gizarte osoari zabaltzeko eta gerturatzeko erreminta edo tresna interesgarria dugu. Tradizioa eta berrikuntza batzen dituen etxean gagoz. Zerbait bada gure tradizioari lotuta dagoena, euskerea bera da. Baina zerbait egokitu bada eguneko beharrizanetara eta esparru barrietara, hori ere euskerea dugu. Erabilera eta arlo berrietara egokitu izan jaku. Hizkuntzak biltzen dau, ezerk biltzekotan, tradizioa eta berrikuntza biak bat egin da. Eta horixe da, adierazten dauana egoitza honek, euskararen etxe honek. Eta izaera horrekin bat atorren ekimen bata gaur aurkezten duguna be. Dantza, gure dantzak, tradizioa berriro ere, ikasteko modu berriak, berrikuntza berriro ere. Soka izeneko aplikazioa da gaur aurkezten duguna. Euskal Kultur Erakundeak ekoiztutakoa, Euskal Dantzaren urratzeta sakontzen duen erakusketa oinarrituta dagoena. Aplikazioaren bitartez, Euskal Dantza gehiago ezagutzeko eta horretan sakontzeko eginda. Tradizioa eta puntako teknologiak elkartzen dituen aplikazioa hau, klabea izango da gure folklorearen zati garrantzitsu bat gizartean ere zabaltzeko. Gaurtik aurrera martxan jarritako aplikazio honek, gure folklorea balioztatu nahi da. Gazteengana batez ere gerturatu eta ezagutarazi. Izan be, folkloreak herri baten izaera islatzen da. Herri baten nortasuna agertarazten da. Bizitzeko eta adierazteko moduetara lotuta dago. Herri bateko folklorera hurbiltzeak, herri horren ezagutzara hurbiltzea dakar. Folklorea landuz eta apreziatuz, herri horrenganako maitasuna eta txikimendua lortuko dugu. Oraintxe gara etorri barriak Washingtonetik, nazioartean ezagunena eta bizitatuena da folklore festivaletik. Smithsonian Folklife Festival 2016an egon gara eta 6.000 bizitaritik gora aukera izan dabe zuzenean gure folklorearen, gure kulturaren, gure hizkuntzaren berri izateko. Eta benetan dinotzuet, arrakasta izan dugula. Eta arrakasta horren bultzatzaileen nagusitariko batzuk, Azkue Fundazioko lankideak dira, beraz, sorionak eta eskerrik asko egindu zuen lanagaitik, Jordanari eta Maiari hanbertan egon zarien denporan, jota fuego aritu izan zarie, eta nahiko neuke gaur behintzat publikoki ere eskerron adieraztea, eta Itziarri, etxean zaintzen geratu dan pertsonari be, eskerrik asko, ze ez da nabaritu hemen utzune handi bat bazenkala eta benetan jakin duzu hangoekin koordinatu eta eguneroko lanari eusten behar. Beraz, hiruroi, sorionak, benetan eta eskerrik asko. Eta horrek, indarra emondeuzku, han egin dugun egonaldiak eta jaso dugun aintzatartze horrek, indarra emondeuzku etxera etorri eta geurea dana balioan jarri, indartu, transmititu eta edatzen oraindik ere gogotzuago eta legin handiago eginez. Merezi dabalako gainera eta preziatua delako. Geurea dalako eta geuk eginezean beste inork ez dabalako egingo edo ez behintzat geuk egin daikegun moduan. Nor garen eta zer garen eta nolakoak garen ulertzeko lagungarria dugulako eta gure gazteei belaunaldi berriei transmititu eta ezagutarazi behar dutzegulako. Baliagarria dana, importantea dana beti transmititzen da. Eta gaurko ekimena beste urratz bata zeregin hortan. Garrantzizkoa dalako guretzat, folklorea, dantza, transmititzea. Belaunaldi berriei helaraztea. Folklore tradizioa helaraztea da, eta zergaitik ez folklore tradizio hori eraldatzea ere, berritzea ere, beti ere nondik datorren zerk eraginda zeren adierazpen giza astu barik, baina aldi berean eguneratuz, gaurkotuz, zainduz, eta berrituz. Tradizioa bizirik egunean eguneko erronketara eta errealitatetara berrituz. Gaurko gizarte globalizatu hontan norberaren sustraiak ezagutzea, lantzea eta aintzat hartzea beharrezkoa dugu. Gura duguna izateko, zer garen eta zer izan garen jakitea hortarako ere beharrezkoa dugulako.
La aplicación Soka contribuye a la promoción, difusión y fomento de parte de nuestra cultura, como son las danzas vascas. Es una aplicación que tiene como objetivo acercar nuestras danzas tradicionales a las personas más jóvenes, para que las generaciones actuales y venideras tengan conocimiento de las raíces culturales vascas, en este caso, conocer más y mejor nuestras danzas, Euskal Danza, porque son parte de nuestra identidad, porque es nuestra cultura y porque queremos preservarla y difundirla de generación en generación. Solo lo que se transmite es lo importante, o solo lo importante tenemos el empeño de transmitirlo, y esto lo es. La aplicación Soka va a ser una herramienta que servirá de transmisor de las danzas vascas. Este proyecto se ha desarrollado gracias a la colaboración entre Azkue Fundazioa y Euskal Kultur Erakundea. Eskerrik asko beraz bioi, bai Azkue Fundazioari eta Euskal Kultur Erakundeari, urte osoan zehar Euskara eta Euskal Kultura zabaltzeko eta sustatzeko eta teknologia berriak erabiliz zabaltzeko egiten duzuen lanagaitik. Eta Soka aplikazioa helburu Euskal Kultura sustatzeko helburu horretan aurrera pauso bat dalako. Mila esker Pantxo Etxegoin, mila esker Milana, Pantxo Amedosunean zurea da. Bai, egunon, eta mila esker Lorea. Beraz, Euskal Kultura erakundearen izenean, bon, denak egena dituzu, Lorea. Biztan dena oso pozik gara, alde batetik hemen, Azkue Fundazioan Soka erakusketa ezartzea eta bereziki egun aurkeztea beraz aplikazio berri hori, zen guretako Soka erakusketa da gauza bat, baina gero garatzekoa dena eta transmedia moduan beste egitura, beste ekintza batzu ere egin daitezke erakusketa horren inguruan. Lehenik nahi dute eskertu Azkue Fundazioa, zeren ez da lehen aldia Azkuerekin lan egiten dugula, bat beden hamar urte zuekin lan egiten dugula alor ezberdinetan, irudimena adibide lehiaketarekin, ez bakarrik, adibidez batek mila